Kaixo, Esi Barrualde Galdakoko errehabilitazio zerbitzuak egoera fisikoa hobetzen lagundu nahi dizu. Ariketa eta luzaketa oso errezak egitera animatu nahi zaitugu. Horiek azkarrago sendatzen lagunduko dizutelako. Ariketa horiek amaitzeko, zorutik behar bezala altzatzeko gomendioa emango dizugu. Hasi aurretik pauta batzuk emango dizkizugu. Egin ariketak minik hartu gabe eta pixkanaka, alegin arin edo moderatorekin. Hau da, ariketaren intentsidadeak nekerik gabe hitz egiteko aukera eman behar dizu. Ariketa bakoitza astiro egin behar duzu eta errepikapen kopurua 8-10 bitartekoa izan dadila. Ahalegindu zaitez egunean gutxienez 2 irritan egiten. Ariketak ispilu baten aurrean egitea komeni da, ondo egiten ari ote garen konturatzeko. Frogatuta dago ariketa oso ona dela gure osasunarentzat eta gainera ongizetaren eta bizi kalitatearen sentsazioa areagotzen du. Beraz, animo. Garrantzitsua da ariketak arnasketa on bategaz egitea. Haizea bota esfortzua egiterakoan eta haizea hartu erlajatzerakoan. Saiatu ariketa bakoitza 10 bat aldiz egiten. Beti nekatu gabe eta min barik. Zutik pauso bat emon albo batera, 2 besoak altzatuz, ahalik eta gehien. Eta bueltatu hasierara. Albo bietara egin. Ariketan ukondoak tolestu eta losatu. Eskuetan pisua har dezakezu lana handitzeko, beti ere esfortzua zure neurriko izanez. Hurrengoan, ukondoak flexionatu eta ondoren eskuak buru gainetik altzatu ukondoak luzatuz. Gero, hasierako posiziora itzuli. Oraingo ariketan, zutundu eta jarri. Esfortzua handitu nahi baduzu, eskuetan pisua hartu, beti ahal izanez gero. Jesarrita zaudela, belaunak luzatu ere ahal dituzu. Lehenengo hanka bat eta gero bestea. Zutik, helduleku bat aurrean duzula, zangoa atzerantz bota eta bueltan belauna tolestuz bularrerantz igo. Aurreko postura berdinean zangoa alborantz zabaldu. Lehenengo zango batekin eta gero bestearekin. Postura berdinean jarraitu. Oraingoan, orpoa ipurdira eraman belauna tolestuz. Jesarrita, arnasa hartu besoak altzatzen dituzula. Eta arnasa botaz, itxi gorputza atzerantz jausten, zilborerantz begiratzen duzun bitartean. Hasierako posiziora itzuli, arnasa hartzen duzun bitartean. Ahora vamos a tumbarnos con las piernas dobladas. Colocamos los brazos en cruz y con un peso en cada mano los elevamos hasta juntarlos delante del pecho. Etzanda, besoak gurutzean jarriko ditugu, esku banaten pisu hartuta eta altzatuko ditugu bular parean elkartu arte. Orain praktikatuko dugu zelan altzatu zurutik. Etzanda zaudela, albo batera egin. Hau egiteko lagungarria izan daiteke alde berdineko besoa luzatzea eta kontrako hanka tolestuz orpoarekin bultzatzea. Albo zaudela saiatu 4 hanketan jartzen eta katamar helduleku bat topatu gora egiteko. Zutundu zara. Amaitzeko luzaketak egingo ditugu. Ariketa bakoitza 8 segundu mantendu, min barik. Besoa aurrera eraman, eskua gora begira. Kontrako eskuarekin ukondoari heldu
eta gorputza kontrako aldera eraman. Lusaketa 2 besoekin egin. Zutik, eskua paretan jarrita, besoa lusatuz gorputza kontrako aldera eraman. Zutik, gorputza albo batera eta bestera okertu besoak goian dauzkasun bitartean. Zutik, helduleku bat hartu eta orpoa ipurdirantz eraman, zangobiekin egin. Bukatzeko, zutik zaudela, eraman gorputza aurreruntz eta beruntz, esfortzu gabe eta min barik. Horrela, ezin baduzu egin, saiatu alzara, jesarrita egiten. Lan bikaina!